denetatik daukagu. Gizartean dagoen aniztasuna hemen isladatuta dago. Izan ditzakegu esateko goi mailako lan teknikariak, edo bankuetako langileak, edo lanik egin ez dutenak, edo osasungintza arlokoak, edo oso jende oso gazteak zirenean sartu zirenak lan egitera eta esatako ikasketen aldetikan oso maila apala daukatenak, da oso nolabait esateko espektro anitza, zabala, gizartean dagoena. Lehenbiziko promozioetan 3 ikasturte ziren, baina ikaslek eskatuta laugarren kurso edo ikasturte bat handitu eginda eta orain dire 4 ikasturte. Aintzinako historiatik hasita gaur egungo historiaraino, arteare bai oso ondo errotuta dago, zeren ikasturte guztietan artearen inguruko asignatura ditugu, literatura edo hizkuntzaren asignaturak ditugu, baina aldi berean badaude zeharkako asignatura hainbat, esatako informatika, pentsatzen genulako lanabesa ikaragarri interesgarria zela, eta gainera hemen dauden ikasleek igual ez dute aukera izan informatikarekin edo informatikaren inguruan trebatzeko eta horrela informatikare bai, eta gero badaude asignatura batzuk zientzia mundukoak baita ere hemen isladatuta daudenak. Eta gero, hautazkoen bitartez, azaltzen dire, ezoiko asignatura batzuk, esatako argazkigintzaren ingurukoak, edo paisaia lorategi eta olako kontuen ingurukoak, eta horrela. Unibertsitateko irakasleak, guztiak, eta hemen ditugu mai guztietako irakasleak, katedradunak, irakasle titularrak eta lehenbiziko urtetan ibiltzen diren irakasle laguntzaileak. Baina unibertsitatean dagoen profil guztiak nolabait esateko hemen ditugu. Hemen dugun ikasleria edo ikaslegoa ja jubilatuta dago. Orduan, ikasketak ez dire beste fakultatetan bezala bideratuta lanpostu bat lortzeko edo lanbide irtenbide bat izateko. Hemengo jendeak berez ja ez du lanik egingo, jubilatuta daudelako, eta orduan, nolabaiteko askatasun gehiagoekin eman ditzakegu hemen ikasketak, naiz eta, esan dudan bezala, unibertsitate mailakoak izan. 400 euro inguru, nik uste dut, merke dela, zeren horrekin ordaintzen duzu ikasturte osoa, gainera lehena ez dut aipatu, baina klasez gain badaude irtera didaktikoak eta horrela, eta unibertsitateak ordaintzen ditu gehienak eta horrela, eta nik uste dut, dela, horrez gain badaude hainbat diru laguntza edo beka eskatzeko aukera eta horrela, eta nik uste dut gaur egun jende gehienen eskura dagoela horako matrikula ordaintzea. Hemen ez dago azterketarik. Izan daitezke igual lan batzuk nota hobetzeko eta horrela, baina gainditzeko asignatura funtsezkoa eta asignatura gehienetan funtzionatzen duna da asistentzia. 180 izatea nahiko da ikasgaia gainditzeko.